gaur, sukaldatuko deu, baina gozua ez deu ingo. Zeratik, hemen prestatutaka dira bizkotxo gaurko pastela jateko. Hau dakau prestatuta, eta baino, a ber, marratzen nahi neiz, ezin detatea peatuta gatu zeitau. A ber. Baina hau benetan peuta dao, pelas, ezin detatera. A ber, lagunduko dizut. Zeite zumen, Raquel. Bueno, lagundu, ez? Lagundu. Bueno, espero, ez, lagundu. Txin. Baina bidea hartia dakasuna. Bai. Me katxila, mar. Ez da gozogilea, ez da sukaldaria, artista izangoa. Kaixo lagunak eta Raquel Mendizabal, ongi etorri, zer moduz? Ongi etorri, oso ondo. Oso ondo? Oso ondo, bai. Ikustea esko da kasula, ez da? Bakit mesun izenpian ehundoko bitxiak dituzula, horrek harrituzu, ez da? Erastunak, txintxilikarrik, denetatik. Bueno, denetatik ez, baina hasi naiz. Eta, nola dituzu, moldek dominatzen dituzu behintzat? Egiten ditut eskulturak argizarian, hori da nere fuertea. Ados, eta gero hortikan, eta gero ja hortik fundiziora eraman, eta handik egiten didate, moldea zilarren. Ona. Bueno, eta sukalden zemuz moldatzezea? Bueno. Moldatzen naiz. Ba, ingo deuna da, krematxo bat, asenori eta jengibrena, gero edamame batzuk gainen laungarri, eta gero kurruskari bat urdai azpiko batzui eta piperra utzakin. Ados? Super ondo. Gero eta perra eraman dizakit? Noski ez. Bertan jango du, sobratzen bada eta perra eraman gozo. Guantxarte lagunak. Bueno, lagunak eta Raquel, garatuko izuet pausuz nondik nuebiliko gehan, krematxo hauiteko garaian, beste bi osagai hauekin. Hemen ingo deuna da, kremaiteko, gurinetan goxatuko deu baratzurila, jengibria eta tipulina. Behin goxatu deunean, botako deu azenailua, gero botako deu kurri pixkat estila, salda, goxatzen utziko deu, eta behin ondo goxatuta daunean, esne gaina bota, birrindu, iragatzi eta krema finfina utziko dugu. Ados, hori izangoa gaurko plateran oinarri ja. Gio, lagunduko dugu edamame batzukin. Ingo dugu egozi txiki bat eman, eskaldatu bezala, minututxo bat. Eta genuen goitugu, sesamo olioan salteatu, soja pixka gota goxatzeko, eta bixigarri pixkat limoian birrindurakin jarriko jo. Hoi jarriko dugu krematxon gainean, eta gero kurruskari bat ingo dugu, urdai azpiko, baratzuri, eta piperra utzakin. Hori dena txikituko dugu, sartaian pixka kurruskari gelditu arte, piperrautza eta hori gainetikan botako jo gure krematxoei. Ados? Super. Pinta hona, ez da? Bai. A ber, eraztun horiek? Zer eraztun dotoriak, ez da? Bai, eskerrik asko nik eginda. Zuk jarri ere, nahi bali maezu, Gerosio. Vale, bueno, martxan jarriko geha. Bai. Beitu, azenello hauek, hemen lagako eskizut. Bai. Zuritzen juteko. Bale. Zuri gailuakin hobeto, ez da? Bai, eske hori izan behar nizun. Tori, zuri gailua hartu, gio nahazu txortenak endu pixkat eta sustarra, eta ondo zurituta. Ados? Eta ni jarrikoet bai baratzuri, jengibre eta tipulina goxatzen gurinetan. Hemen jarriko deu, ontzitxu hartukoet. Bueno, eta aldi berian kontatu inbiar diguzu. Bai. Bueno, badakit, sare sozialetan lan egiten dezula, bai. Baina gero artista ere basea. Bueno, pixkat, artista zakit baino bai, saiatzen naiz. Bueno, kontatu, zuekin dako dia bertako eraztunak, horrek harrituzun gauzak, nola moldatzen zaudan egiteko? Esan dezun bezala, argizarian iten dezula gaina, ez da? Bai, normalen iteteot, diseinu guztik argizarian egin, gero hori eramateet fundiziora, eta fundizioan egiten dizkiate, argizariko modelo hori, baino zilarrean. Eta gero, gelditzen dira, hola, supertxuliz. Ze, dotore. Dotore. Baina dotore baino egunerorako ere, Begira, sukadatzeko arazorik. Hombre, egunero ibili behar geha dotore, ez da? Hombre, noski. Eta pentsatzen duen, adibes, burnikin edo, ez dakit, txilarrakin urrekin lan egiten duena, beti hor, junke txiki baten bezala ibiltzen diala lanian, golpe baten, baina zure prozesua bestera bada, ez da? Bai. Eta argizariakin lan egitea oso fina da, ez da? Oso delikatua da. Da plastilina bat izango baditu bezala, baino gogorragoa. Eta orduan, eskulturak iten dituzu, bai, zilarrean
ibiltzen da jendea ere, pues hori, esan dezuna martilloakin, eskulturak egiten dituzte, baino beste modu batean. Eta nik egiten dudana da, pues aprobetxatu gauza txikiak ondo ematen zaizkidala, eta hor ibiltzen naiz, osea, txiki-txikia. Dana egiten dut limarekin, ditut metxero txiki batzuk ere, eta ibiltzen naiz gauzak urtzen, limatzen, eta horrela ateratzen ditut formak. Nik argizaria erabiltzet, baino bai, surfeko tabla emateko gainean, eta ez nugu guai azpilan. Baina hori ez argizari berdina. Pentsatzen dut. Ze karakteristika dakazuk erabiltzen dezun argizariak? Pues da askoz gogorragoa. Vale. Surfeko tablan jartzen deguna... Surfeko tablan udarakoa bezala. Adibidez, udarako dago gogorrago, eta neguka baina desberdina izango. Baina desberdina, oraindik gogorragoa. Oraindik gogorragoa. Eta aldezu hor ikusten dut, pentsatzen dut argizaria hor daun urdin hori dala, ezta? Bai, nahi ez ikusi? Bai, eta horre eraztun txiki pare bate bai ikusten dira, ezta? Zukindako lanak. Bat ekarri nahi bazu, o bitako. A ber, erakutsi. Hau alda, erabiltzen dezuna. Hau emateu... Gogorragoa. Horradereko makina baten zinen bloka, edo, beste histori, bai, gogorro da. Bai. Eta orduan egiten dut, txerra bat moztu. Bai. Claro, ezin dut horrela moztu, hau da, egin dezaket? Bai, noski, gogorra dago, ez da? Da imposible. Benetan gogorra dago, bai. Orduan egiten dudana da, zerra batekin egin, ja, behin daukadanean, xerratxo bat hola moztuta, inbar dut txorroskillo batekin. Orduan, xerra hortan ja eraztuna hasi da, ez da? Bueno, ikusi. Vale, ados. Eta hor ja, bertzia... Eta orduan egiten dezuna da, hola, txorroskillo handi batekin dala hau. Bai. Hemen daude taiak jarrita, pues, txutxu. Eta horrekin ja neurria ematen diozu, segun obiatz lodiria, obiatz finagoa da kanantzako, ez da? Hoi da, zuk adibidez potoloak dituzu, pues, zulain bar da, handitu. Ertainak. Bueno, ertainak. Barkatu. Eta gero, pues, azten naiz limarekin, a ber, erakutsiko izut lima ere. Karri ikusteko. Eta, bueno, metxeroa ez dut ekarri. Baina, bueno, imaginatze zue. Eta orduan azten naiz limakin, taka. Hala. Eta, bueno, forman baten dio, gero metxerakin, egoten naiz hor erretzen. Adibidez, begira, ikusi zuloan, ikuste ez du ze forma daukan? Eman pixat imaginazioa. Eta hor, diamanten bajarri behar dezu? Bueno, diamante, ez jarriko dut topazio urdin bat. Baina dauka bihotz forma. Topazio urdin bat, nola da? Topazio urdina da, pues, Arri urdin bat. Urdina, zer esango izut, pues, urdina. Joder, nire seme asko gustatzen zaio, osea, Minecraften ibiltzea, bilatzen nola da, azul liso nola da, Aizu, baina ez da Minecrafteko topazioa. Baina horri beritzen da, zulo egiten da betu, aita minerala topatu eta gizte, bueno, pues ekartzen bali maizkit, aizu, gratis ekartzen bali maizkit erabiliko ditut, Ados. Eta orduan, ze harri mota erabiltzituzu? Adibidez urdin horiek edo harri desberdinak, ez da? Harri desberdinak, danak naturalak, Danak naturalak, danak naturalak. Ez que gustatzen zaita azkenean bakoitza dela bakarra. Baina gaina, harri bakoitza, segun ze kolore nundikan ateata daun, bere energia emateu nula, batzuk alaitasuneako, bestiak ez dakizertako, uste bakaela bere zentzua, ez da? A ber, hori ja da bakoitzaren estiloa edo tal, baina badator jendea, esan az, aizu, amatista daukazu, edo kuartzo arroxa daukazu, eta, aukerak ditut. Amatista eta kuartzo arroxa erabiltze ditut adibidez. Eta normalen zeiten dezu orduan, zuk estok badakazu, jutezea prestatzen da asko prestatzen dituzu, Begira. edo iten dituzure bai norbaitek eskatzen baizu harri honekin nahi dut eraztun txau eta zu prestatzen diozu. Claro, a ber, enkarguak iten ditut, osea, enkargu bereziak. Bai. Baina normalean egiten dut estok bat, osea, a ber, egin dut oraindik, bakarrik egin dut pop-up bat, osea, nago super hasten. Orduan gutxinaka, bai, jungo naiz lantzen dana. Hau, hori bai, betu, hauketuko zuten mendikan. Hori nola gero, behin pusketetan iten deunean, goxatuko deun hemen, eta birrinduin bihar deun, ez da okuidu ikan, nola... Bloke handitan eta listo. Bai, eraztunak izango balia bezala, eta eraztunak iteko bezala. Oi, igual honekin hobeto. Vale, eta orduan, iten dituzu norbeako jendeak eskatutakoak edo... Bitu, hasi naiz pop-upak egiten. Pop-upak zer da hori, pop-upa hori, nik galdu izan naiz. Pues bakizu adibidez larun batetan jartzen dituzten merkatuak? Bai, edo igandetan. Ados. Ba hori, baino beste izen batekin. Basikamente. Eta zergatik adaka beste izen bat ez da merkatua. Oso modernoa gehalako orain, Vale. baino berez da dia merkatuak. Ados. Baina hori,
Orduan egiten, hasi naiz merkatuak egiten, baina gutxinaka, eta gero egiten ditut Instagram bidez, orduan, bakizu, modernoa gea. Orduan jendeak idatziten dit, Instagramez begira modeloa gustatu zait, ez dakize koloretan, ez dakize harrirekin, eta nik etxean prestatzen dut. Hola, gutxinaka. Eta, esan dezuna, txilarra ipatu ezu leno. Bai. Erabiltzen dezu materiala beti txilarra da, oinarria, oza, fundizioa eramaten... Oinarria beti zilarra. Ze azkenean bakizu zilarra eukita, eukiko ezula bitxi bat bizitza guztirako. Ja. Osa, ez da burnia edo... Bueno, bai, baina eske azkenean burniak ez du balio askorik, oraintxe bertan. Ja, hoi da, eta azkenean, bai, burniakin irdoil ningozan, eta iraupenaretan berdina izango. Baina, edo acero inoxidable eta holakoak, bueno... Acero inoxidable badidez badaude hor kalitate desberdinak bat esatena, no se, ez dakit nola dan, bueno, batzuk marinuak itxasoako dia, gutxi erroinatzen. Bitu, zilarra, nik erabiltzen dudana ez da oxidatzen. Osa, jute malimazera itxasora ez dakite, ez dezu arazorik izango. Perfecto galitzen da eta gaina balioa dauka. Orduan hori fundietu ezakezu, adibidez zure semea edo alabari basatzen malimaz diozu bitxi bat, eta ja esaten, aita, hau ez dago modan. Urtiten du, eta hortik atera ezake beste bitxi bat. Txampona bat edo bitxi bat edo... Hoi da. Baina pena mango zuzun ez da. Bai. Holako lan hartu eta gero, holako lan hartu. A ber, hau zer, botatzen dut ja? Bai, betu, hemen da gaia baratzuria, jengibria, baitare tipulina, botako deu guain, hoi da, azenaiua. Listo. Betu, hemen, botako jo kurkuma pixkat, estilla goxatzeko, eta salda. Eta dena egosten utziko dugu. Eta salda zerena da, oiazkoa? Salda da, barazki salda. Barazki salda. Bai, barazki salda bada, botako dugu, goxatzen utzi, gatzan puntua xoxito ezibiltzeko, eta hemen, lehendabiziko plateran oinarria martxan jarri dugu. Eta ingo deuna da, erreportaia ikustea jungo geha ados. Perfe. Negu etxea jungo geha, eta ikusiko zue. Kiston alkatxofa prestatu izkigu, guazen ikastea. Eguerdion Joseba, hemen gauz Arkaitz eta Ania, Gernika Lumon gauz, neguetxean, eta bueno, eskaintzen duguna erakutsiko dugu. Aurrera! Neguetxea da, oin dela, 5-6 urtetan hasi genuen proiektu bat, familiko proiektu bat. Bai, Gerniken inbertitu nahi genuen zeu zertan, eta ikusi genuen, ez dagoela ostatu askorik, eta orduen, hau aukeri ikusi genuen, eta piztinera bota ginen, segiduen. Neguetxea izena asko galdetzezko ezegaitzik, eta egiz esan, beren etxien izen originala da. Eta orduen mantentzie aukeratu genuen, bai euskeraz dalako izena eta politzia dalako izena. Guk emon nahi dugun esperientzia da, gehien bat, hurbiltasunez sentidutie bezeroak. Basate baterako, goizeko 7 nahi baduen gozaldu, gu preste egoten gara, hori zerbitzu emoteko aurreri, da eurek egoteko eroso. Neguetxea, ostatuaz gain, ekitaldi sekeitzeko leku bat dabe bai, eta danetariko ekitaldi sekeitzen duguz. Bai eskontza bat, bai urteurren bat, baina gure punto fuerte izaten da ekitaldi gastronomikoak. Besterik barik, sukaldera paseko gara eta Arkaitzek azalduko txue, gaur engo egun platera. Ongi etorriak berriz ere gure sukaldera, neguetxerako sukaldera, eta gaurkoan aukeratu dugun errezeta tudelako orburuak dira, idiazabal gazta kremarekin, eiberiar lepapearekin, eta albahaka olioarekin. Lehenengo pausua izango da, orburuak konfitatuko ditugu. Horretarako, orburuak apurka-apurka garbitu behar ditugu, zatitu, eguzki lore olioan sartu, eta bertan konfitatuko ditugu. Eta gutxi gora bera, 15-20 minututan zehar, bertan egosi beharko dira. Gaurkoan aukeratu dugun errezeta hau, bere garaia denean, orburuak uste dut oso produktu gozoa eta ona dela kartan eukitzea. Konfitatuta ditugunean, hurrengo pausua izango da, idiazabal gaztaga krema egingo dugu. Horretarako, bai esne gaina eta bai esnea irikin egingo ditugu. Irikiten dagoenean,
gazta botako diogu eta sua bajatuko dugu pizkatxo bat. Gurina botako diogu eta azkenengoz birrindu egingo dugu. Krema birritzerakoan bilatzen dugun tekstura da krema eta sopa bitarteko tekstura hori bilatu behar dugu. Nire sukaldaritza batez ere zapore tradizionalietan oinarrituta dago eta gero zapore horiek hartun da fusio modernizatu edo egiten saiatzen naiz. Krema daukagunean, lepape iberiarrarekin jarraituko dugu. Horretarako, lepapea xafletan egakita izan behar dugu, eta hori labean sartungo dugu 180 gradutan, 5-6 minutu bitartean. Hurrengo pausua, albaka olioa egitea da. Ura irikiten jarriko dugu, albaka bertan sartu, eta berriz ere irikiten hasten denean, ur hotzetara pasatuko dugu. Pizka bat zikatu, euskilore olibarekin birrinduko dugu, eta listo. Azkenengo pausua plateraztea da. Horretarako, lehenengo eta behin, idiazabalko sopa jarriko dugu beheko partean. Horburuak plantzatuko ditugu pixka bat eta gainean jarriko ditugu. Lepape iberiarra kurruskaria jarriko dugu horburuen gainean eta azkenengoz albaka olioa apaintzeko jarriko dugu platerean. Bueno, Joseba, hemen duzu gure gaurko proposamena, horburuak, eta hemen itxeraten zaitugu negoetxean, Gernikan, eta ogia falta zaigu, así que beraz, badakizu. Etorri egin behar zara. Bueno, eskerrik asko dela gaitik eta agur bero bat. Eskerrik asko. Hau, pabikote, eta ze leku dotore dakazuen, ze gauza goxok ititu zuen, eta egia esan hola, igual que zenun prestatu hor, esan duen bezala, hola, egun berezi bat, hola, zure bitxiak eta popa bat. Oso ondo, oso ondo. Bueno, bezarka ondioa, bikote, jarraitu goxatzen, eta gomen jarraituko dugu, sukaldatzen. Bueno, gurian jarraitzeko, esan duen bezala hemen, jengibre eta azenoio krema egosten dakau, txiri-txiri jungoa, gio krematuko deu, esne gaina eta birrindungo deu. Ingoeten edanik, egoziko ditut edamamek, gero salteatuko ditut beste osagaiekin, eta zuk hemen adibidez, bai baratzurila. Bai. Eta bai urdazpikoa txikitu behar ditugu, bale? Eta hori txikituko ditugu, hoi da, gio salteatzeko. Bale. Zaitu, bai, txukunek, oso zudak zean finakin. Baina txuria jartzezu edo ez? Bai. Bai, dana jartzen jot, dana jartzen jot. Bueno, hemen ingotena da, betu, egozteko edamamek ontzitxo bat hartu, ura jarri, eraztunekin egon gaitzeiten, erakusti ezun nola itezun, baina eraztunez gain, ikusi etor lepokuak, txintxilikarri, belarritako kere bai. Bai. Zenba gauza altu dituzu, pizkatenetak egitezu? Bai, oraindik ez ditut egin pultxerak, oi bai. Ez dakit zergatik. Pultxerak ez. Etorriko dia? Bai. Bai, Bai. Etorriko dia ustedet, baina oraingoz ez dakit zergatik, ba... Eta hortzian peatzeko eta bala, hortzian peatzeko. Grills. Vale, ja. Hori dekizpila ikasi bertzena gaur. Bai, ez, hori ja ez egiten nik. Hori guandikan ez. Ez. Ezait asko gustatzen, gero uste oso moderno gelitzen dela, baina, bueno. Ja. Ez dakit. Igual ez da nire estiloa horrengot. Euskal Herria ez da iritsi guandikan, ez da? Bueno, bai, Bai, dut lagunak, Grillsekin. Bai, hola. Baina, hori txiliarra eta urria baino, esatea... Izatea normalean ez, baroskita olakoak, kristalak. Arriak baino kristalak. Eta hor ikusieten bezala zure lepokoan, zuk esan dezu txiliarrak inditezula lana, arriekin, baina horrez dakit... Perlak dia. Perlak dia. Perlak, bai. Iritu zaitola... Eski orain... Ostra baten barruko perlan antzadaka, nakarra da, baino... Bueno, perlak antzekoak dia, baino azkenian perlak dia. Eta nakarra ja da hori izaten dezuna, pues ostrak duen nakar hori atera eta forma eman. Vale. Ja, erosten dezu, pues, zuloakin. Ja erosten dezu. Adibidez, arriei ez diet brilloanik ateratzen. Osa, ja puliuta tortzen dia. Bueno, eski ez da pulitu, eta da moztuta. Arriak moztu iten dia. Ez dia pulitzen. Pulitu iten da, hau bai pulitzen dut nik. Zilarra. Dizdiratxu gelditzeko, ez da? Bai, eta harri bat ez da pulitzen? Dizdiratxu gelditzeko? Moztu iten da. Moztu? Dia tokadiskoz moduko batzuk, eta hor jartzen da puntan
harria eta azten da, taka, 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 Vale, eta orduan ematen dio, bai, diamanten forma hori, ezta? Bai. Eta adibidez, lehen erakutsi Increíble. diguzuna eraztun horrek, barruan, bihotzan forma sekala, Bai. osea, zuk ja erosten duzu tamaino hortan da bihotzan eskatu dituzu. Claro, ez ditut eskatzen, juten naiz, osea, Parisen eroste ditut Aha. denda batean, eta Vale. dia dana harri naturalak eroste ditut han, eta ja, claro, eske ez dindezu diseinu bat egin, imaginatu gero ez dagoela behar dezun harria. Ordu nik egiten detena da normalian, lehen da bizi harria erosi, eta Vale. gero diseinua egin. Ados. Porque al revés, pues Eta zailagoa da. gero, harri hoi, ze dijo hor, peauta dijoa, edo emate jozu golpetxo batzuk eta barruan itxatxita gelitzea, Eske hori egiten dit Donostiko batzutan gizon ikusten batek... da hola, tak, zeatikan, igual Bai. punta txiki batzuk ikusten diala, edo... Eske, baditut, osea, nire eraztunen artean, ekarriko ez dut igual Noski, ikusteko? erakutsi. Eske bestela, ez dezu ondo ikusiko. Begira, ekarriko dizut zilarrean hobeto ikusteko. A ver. Begira, ikusten dezu hemen ditu garzak. Ah, bai da. Eta Bai, hemen bai, ez bai. ditu, hemen jarraitu iten du harria ikusten, hola. Bai. Eta Eta orduan hau hori da, egiten dit Donostiko gizon batek. beste artista Beste batek. artista batek. Vale. Eske teknikak dia oso diferenteak. Vale. Eta laserrak egiten du hau. Vale. Claro, eske ez Eta daukat laserrakin makina ze da, laser bat. hor soldadura puntxu bat botatzea bezala izango izan? Ba, ez Ez dakit. diozu galdu, bai. Galdatuko jo, urrengoa behatortzen, nola izena du? Erikar. Erikar, retorri Erikar etorri behar du. kontatzea. Bai. Eske hori makina bada. Ondo, bai, azkenian, bai, zuk diseinatu iten duzu, formak iten duzu, baina harriak batek iten ditu, beste gauza, Claro. danona prozesu bat da, ezta? Eske makinak oso zaiak dira, eta oso garestiak. Ja. Eta nik ezin da eta adibidez laser bat eukietxean. Claro. Ez, Bai, ez. gehiagik izan. No, ez da gainean, gaur egune hola askitea, ez da nik, baitu. Bai. O dentista jutezea eta batek forma motizu, besteak ez da Bai. bakoitza bere prozesua Bai, daka, bai, ez da? bai, Eta bai, bitxitan, bai. bai, orduan. Bai. Osea, da ekipoan. Ekipoan Hola, izan behar du, bai, bai. sukaldari, bai, guk ez geha juten landatzea, edamamek eta zena joak eta... Horregatik, imaginatu. Bai, eta gau zerbitzarik eta dana bihar dugu. Zu etxean, ez dakizer... Gehitxo. Gehiegi. Ondo. Bueno, eta Raquel, orduan, zuk ez dakazu trailer propioa, hau etxen itezu, oso ze, ez tezu behar Ez que etxean- almazen bat olako lanak iteko, ondila, ez da? Bueno, Earra, izango zen almazen bat dana eraztunez beteta ukitzia. Nahi bali maezu, zukaldea utzi eta hemen Zu jartzen hementxe- den dut hementxe bertan, tailerra. ezta? Ez, baina etxean iten dut, etxean. Etxean moldatu dut hola tailer moduko bat, eta han lantzen dut dana. Ez dit ditut hola fundizioa adibidez, pues hori, evidentemente ezin dut etxean egin. Baina, bueno, han Eta- ditut tresna guztiak. Eta, adibidez, hau oso artista, orduan fundizioa leku baten iten bada, harria moztu beste baten, gainetzea ibili ber maskarakin da, loka ez da, bat, Bueno, igual lijatzen eske- aizean ian daola, bai da, pixka... Fundiziotik etortzen dianean, Bai, daukate txorten txiki bat. Bai. Eta txortena moztu inbar da, adibidez, gero pulitu inbar da, Orduan, lijatu babestu inbar da. inbihartzea, babestu itezea. Bai, zilarra lantzen dudanean, bai. bai, zilarra, Igual arnazten argizariakin badezu, ez hau hainbeste. txiki hori igual... Bai, babestu inbar da. Eta- Batez ere begiak ere. Bai, Bai. Karo, biruta txikin bat osartzen bazaizu edo... Nik lentillak ditut eta horrela, eta bai, beti babesten ditut begiak, betaurrekoekin. Ados. Eta gaur egun, pendingo ez batzu ja... Ai, barkatu, eske naiz oso motela. Gaur egun, asko garestetu dira materia, ez da? Claro. Urria, txilarra, dana zerutan dago, ez da? Zerutan dago, bai. Baina, bueno, adibidez, nik daukadan gauza on bat, da lan egiten dudan fundidorearekin, Bai. fundidoreak iten du zilarra erosi eta gero neri kobratzen dit erosi duen prezioaren arabera. Ados. Orduan oraindik ez dut nabaritu hainbeste, baina iritsiko da. Ja. Iritsiko da. Eta dago nin prezioarekin, segurazki, pues, oi, a ver. Bai, azkenian ez dut aurreratu nahi. Hori da, baina, bueno, bai, garesti balin bada, baina gero erosteunak balio handiago badaka, ez da? Hoi da. Orduan ez dago kezkaikan. Bai. Ados. Bueno, eta gaina ez da hainbeste material hor. Askoz gehiago da eskulana, lana, Eta harrilan bila, jun etorri, abertze pentsatu. forma ematen diot, eta egiten ditut pila bat proba. Osea, pila bat baino. botako tonekin. Bai, eta hau? Bai, hori ere bai botako jo, guain bai botako jot. Egiten ditut pila bat proba. Nun inspiratzen zean, nun dituzu proba, Ba- nola... Ez, azkenan, nire etxean inspirazioa normalean daukat, naturatik, niri gustatzen zaizkit forma borobilak, forma leunak, forma erosoak. Ez ditut egiten nola forma oso, ez dakit, piko asko dituna edo zakarrak, ez daizki gustatzen gehiago naturak Borobilduta. duen leuntasun hori. Eta orduan saiatzen naiz hori isladatzen, nire diseinutan.
pues hori, diseinu beti leuna, kolaxua beak bezala, ez dakit. Baina adibidez, nun zu prozesua esan dezu aurrena harrilan bila jutezea, ezta? Harrilakin ja gero bueltaka hasten zea. Bai. Gero hor, Probatze ditut, hola, oza, azten naiz adibidez, argizaria lantzen, Bai. jartzen dut. Bete gustatzen, hemen dikal limatuko, bale, ja. kentzen dut. Limatzen dut beste aldetik, ez dakit zer. Horin falta zaio, ez dakit, urtzen azten naiz. Horrela egiten dut. Osea, Txirriki txarraka jutezea, eta... bai, baina normalean... Gertatzen zaizu adibidez, pasaiten zehala. Bai. Gertatuko da, ezta? Bai. Ai, gehiagi jandiot, Edo gehiegi horrela jan- urtu tapeatu argizai pixkat, o berriro hasi bertzea prozesuakin. Normalean berriroaz. Bai, Normalean, bai, ze egia da, azten zehala, bueno, saiatuko naiz konpontzen, azten ze... Kriston denbora pila galtzen dezu, Ja. eta gero ikusten dezu, Eta gero igual eraman behar dezu molde egitea, eta ia eske ez da moldean guain... dena nabaritzen da. Ja, Osea, ja. inkluso, imaginatu, atzamarra jartzen bali madezu, Bai. eta zure huella hor gelitzen bali da, gero horra aterako da. Horretan. Eta gaina, zenbat eskatzituzu, gero, bentaten molde bat koitzai, tekin pixkatateko diozula, ez da? Eske gero, lehendabiztiko prototipo horretatik atera Bai. behar da molde bat. Bai, Eta hortik ja atera ditzazkeztu pila bat. vale. Baina bai, osea, jumartzea gutxinaka, eta, bueno, aurreikuspenak egitea ez da inerresa. Eta prozesu hortan, nungo satzen dezu gehiena? Batez ere amaitzen dudanean. Bai, saltzen Eta zunean, saltzen zunean. Ez, saltzen dudanean ez, baina nire eskuan jartzen dudanean, eta ikusten dudanean, eta esaten dut. Ondo gelditu zait. Vale, vale. Bai, eta bestela, zein da gauzarik zaiena? Ba, esango nuke, batzutan hautsi egiten danean asko gustatu zaizun diseinu bat. Eta berriro hasi behar dezunean... Eta berriro Oia, hasita gero leku berdine iristea batzutan kostau itea? Bai. Eh? Bai. Zaila da. Ez da guztiz iristen. Iristen da erdizka. Eta adibidez, hauetatik zein da piezaik salduena? Zein saltzea gehiago? Ez dakit finagoa, potologo... begira, salduena- Zein dia... Ertaina, uste dut, bueno, eta finak. Osea, hauek, esango nuke. Eske hemen, ez dakit zergatik, baina finak asko gustatzen... Finak asko gustatzen zaizkie. A ver. Ego txikilla noi. Bai. A ver, ui, eske bezat. Behat fotolak dituz, ikusi. A ver. A bere? Hor bai. Hau da saltzen dana, gehien saltzen dana, eta Eta zeharri da, hau? hau da amatista eta granate. Eta Vale. hau da... Nese miei lapis luzila, no esan? Lapislazuli? Lapislazuli, gustatzen zait. Lapislazuli daukat. Hori baina topatu, urdina- bai kanfren, hori topatu. Lapislazuli topatuet. Eta guain, Hori sartu ez bai, eta atera. ezin danian atea zein behar da. Ba, guzti. Txistua Bueno, bota. bueno, igual zure txistuakin gehiago badio. Bai, baina ez da neria. Ez, jarri urakin bestela. Ba, dijo, bator. Normalean, begira, Bator. eraztu mat gelditzen zaizunean, Bai. hola atera. Hola. Vale. Ez hasi hola. Mundu guztia azten da, Baina beti hola. gertatzea, baten batei, ez dakiz zenbat urte di joala, eta ez dakiz eta egun baten taka, hor gatu zaizula, ez da? No, eske... Zer da, ezurra ez da potoltzen. Ez, baina gu bai. Gu bai. Eta- Ados. Gu potoltzen dianean normalean ere eskuak ere poto egiten dira. Ja. Eta begira, adibidez, udan eskuak potolagoak dituzu. Eta Berogatik? beti, bai, Ja, berogatik. hotzakin igual... Eta hotzakin txikiagoak. Eta burniare bai. Nola? Adibidez, ez Ez, dakit... ez, esaten adibidez, eskuak, ez Eskuak bai, baina zilarra. trenbidia. Eta esaten du, burniak ere bai bere... Bueno, horrez... Hotzakin da beruakin pizkatzea tuten diala, dilatatu eta... Bai, baina kontraitu, ez da? ez dakit asko. Ez dakit, vale. Baina Claro, eskuak bai. Hemen temperatura gorputzan eukiko gaine, ez da? Hoi da. Eta orduan, ere badaukagu esku bat bestea baino potoloagoa. Bai? Orduan, normalean, eskubia Tio potoloagoa. handia da, no, Bai, pues igual, bai. Normalean ere emakumeak badaukate, bai. Bai, da, ez da, hanka bate, bai, obestia, zapatia probatzea jute zenean, adibidez, bila probatu behar diala, ez Bitu, da? probatuko dugu nahi bale maezu. A ber, jarri eraztu nau, Bai, hemen. hemen, hau da eskubia. Jarri bestean, a ber sartzen den. Bexo. Baina gehiago sartzen Baina da, ja liau indez, sartu dut. Ez ateatzeko, la, Agia, atea hola, agia. tiki. Katxila, mar. Bez? Vale, badator. Listo? Ya está, ikasi ezu. Ba, hemen saio dakat, Claro. A ber, probatu honekin. Hau errex. Hor bai? Hau errex. Eta ikusiko ez du bestian, super solte eukiko ez dula. Arraz, eta hori esker gantxu hona, gatela, pelotan, Baina esku jakin igual gehiago eman diot. Claro. Baina ikuste ez du? Bai. Bueno, hemen txe, behitu hau. Ja, bazkau,
azenaioak egosita bitu zitxura hartzen nahi da. Haula jateko gauza jarra, baina gero ja, ez negainago eta berrindu. Eta fin utziko dugu zeatikan. Gaina, jengibre puxketak egalko zian jan. Baina behin birrinduta eta iragatzita krema fin-fina utziko dugu. Jengibre oso nada, ez? Bai, jengibre. Eta hori da, batzut jare badaka, baina jengibre bere ikutu emote dio, eta orduan ikukiko krema horrek bai azenario eta jengibre zaporia. Beitu hau, zeitxukuna daka hon, hemen guain indiotena da, zua jetxi ez erretzeko eta kurruskari gelditzeko, gero piperra utzagotako jau, eta mamek hemen dazkat iragatzita, gero salteatzeko, eta ingo deuna da bitarten erreportei bat ikustea jungo gea. Bale, oso ondo, bai. Zehazki jungo gea topa ostatura, eta hane beti gauza honak. Guantxe gaude bueltan, errezeta bukatzea. Kaixo Joseba, Margari naiz, asko poste naiz berrizukin egotea. Hemen gaude, Ezkioko topa ostatun, eta erakutsiko izuet nire tabernan nola lan itxen deun gaur, bale? Venga, goazen barrura nerekin. Bueno, nik topa, 7 urte ingo itxuta abuztuan, datorren abuztuan, topa hartu nula. Hemen goran eskola dago, eta taberna oain dela 10 urte egintzan, eta aurretikan egontzian beste 2 pertsona ontzian. Eta, nahi beti gustatu zait, taberna hau, auzokoa, auzoko jendea, eskola, eta oso giro politxa dago. Eguneroko gure klientela da auzoko jendea, bestelako jendeare badao, noski, eta hemen bizitza politxa da eskola garaian. Topan, barran eukitzeitugu pintxo pilo bat, gero aukera dakau tabernan, plater kombinatuk, bokadilloak, eta eguneko menuak initzen deu lana egunero. Bai astelenetik igandea. Normalian 10 plater edo 12 bai lehenengo eta bai bigarrengo eukitzeitugu. Gehienetan goiaradun platerak eskaintzeitugu. Zatikan gaur egun, langileak etortzeia eta menuan arrakasta gehiena daukete goiaradun platerak. Ia egunero arraizopa daukat. Arraizopa ez da faltatzen. Bakarrik saiatzen geha, astebukeran, pixkat prezioare desberdina da, orduan platerak ere desberdinak izatea. Eta gero, gure topan dakau denda txoko bat, ia oinarrizko gauza gehienak hor dazkau, olilua, gaza, makarroiak, arroza, garbitzeko produktuak ebai, jaboiak, refreskok, aukera denetik, jendeak asko eskertzen. Eta gero, azkenen, auzo bat da, hemen etxe asko eintzien, oain dela urte batzuk, eta familia asko daude, eta auzoko bezeroak ere, azkenean egunero daude. 2 arratsalde bakarrik izteitegu. Igande atxaldia eta astelen atxaldia. Orduan, ni saiatzen naiz egunero zerbitzu bat egotea. Eta gero, gainean dago eskola. Bai egunero, jangelan gelditzen dian umeak, bazkaltzen dute hemen beste jangela badakat aparte, eta eskolako umeak. Egunero gutxi gora bera, 30 bat, 36 umek hemen bazkaltzen dute. Daukegu guk dietista bat, beak jartzen digu egunero ume horiek ze bazkaldu behar duten, eta nik sukaldatzen dut ume horien bazkaria. Oain sukaldea pasako gea, hemen oso ospetsua da, errezeta bat egiteko. Gaurko errezeta izangoa, albergina plantxan, eta oso errezeta erresa, menuan ematen dugu askotan, eta, jendeai asko gustatzen zaio. Hartzen dugu albergina, eta nero ohitura da bai, lontxatan mostea. Plantxan iten dugu. Gero, plater batean, bat bestean gainean nola jartzen dugu, erdian sartzeu gorgonzola. Nik gazta hau erabiltzen dut, zatik da gazta bat urdinetan niretzako suabena. Zaporez erresa da jateko. Hau ensaladetan darenik asko erabiltzen dut. Jateko oso goxoa eta bokadillotan ere bai. Gero hartzen dugu urdei azpikoa eta plantxan iten dugu. Nei etzai gustatzen iberikoa plantxan eta pasatzeko grasa asko dauka eta orduan beti erabiltzen dut urdei azpiko normala. Niretzako goxogoa gelditzea. Errezeta honek egia esan ez daka denbora asko iteko. Hemen denbora gehiena, ospina karamelizatzeko, hori bai behar dugu denbora pixkat, azukrea
eta ospina kasuela batian karamelizatu arte. Denboraldetikan oso errezeta erresa da. Eta botatzen diogu saltsa berde hau, oleo birjina hartzen dugu, eta perrejila bota. Gero, ospina, karamelizatua, hau etxean egiten dut. Azukrea hartu, ospinakin, eta karamelu bat itzen dugu. Koloreak oso politia gelditzen dira platerian. Eta ja gure platera preste egongo zen. Bueno, hemen daukazue, gure alberginan platera, ikusten dezuen bezala, dauken itxurakin, etorri nahi dezuenean bazkaltzea, topa ostatura, hemen ezkion, bale? Mila esker, eta ikusi arte. Agur! Aupa, Margari, eta gora, zatean atela senti eta lexito, no? Bai. Plantxa, goxo, urdaiazpiko, eta geho ospin berezi hori. Eskerrik asko, bezarka da handi bat, eta urrenare irrikitan nengo beha ikasteko zure sukaldeko errezetak. Bueno, gurian jarraitzeko. Hemen txe, beitu, Hau, beitu, ze marmelada, ze txura errakan. Beitu, botako deuna da guain honea. Ez negaina, ez dakit danak egin izangoa, ni uzet. Zakizuk esango ez Erdila nahiko izangoa. Giengo deuna da, beitu, guantxe. Birrindu, Bai, iragatzi, bale. beitu, hau jarko zuten men, baina igual nola azpila, beru badakan. Eta tabla ez erretzeko. Atope jartzen dut. Bai, oso ondo. Atopet. Kontuz, ez jarri trabeska bestela zikindu ingo gea. Hola, Bai. jarri, zuzen, Ai, eskemateit eta man jozu. Jarriko Lasai. dut erdira. Vale, hori taula, altzagabe, jungueltaka. Vale. Gero, gelditu adibidez, gelditu. Bai? Eta pusketa man gelditzen zanpatu eta gero man. Vale. Bestela zikindu ingo gea, vale? Vale. Altza itxalduta eta gero zapat... Hoi da. Vale, bikain. Super, ondo zaitzeu, Utsai badaka, Bai. Bai, bota izkion hauts berezik, jengibre, baratzuri, tipo lina, dana ona. Dana ona. Dana ona. Dana, ona. Honei, piperra utza botako jot, beste zartai bat ateakoet edamamek salteatzeko, eta kontatu behar diguzu, Bai? nola hasi zinan proiektu honekin? Nola hasi zinan derbete bitxia egiten? Ba, begira, nere aita eskulturak egiten ditu, nere ama diseinatzailea da, nere aizpa ere, eta orduan, hori familiatik, bai. dator, vale, ados. Etxetik dator pixkat. Baina, Eta adibidez, aitak, ze zehazki- eskultura mota eiteitu aitak? kristonak, ez dakit esplikatzen. Baina ze, burnian, harrian, egurran... Ez, egiten ditu normalian, egurra eta plexiglas. Pexiglas. Bai. Pepsiglas. Ez dakit, Pepsi ez. Vale. Pexiglas uste da, Pexiglas, vale. baino... Eta zer da hori Da zehazki? plastikoa. Vale, Plastikoa, baino transparentea. Vale, ados. Em, Metrakilato bat izango balitzu ezela? Metrakilato? Bai. Vale, eta ze gauza egiteitu horrekin? Ba, eskultura abstraktuak bezala. Vale. Kolore askorekin. Hoi bai. Vale, kolore asko... Superpolitak. Bueno, ona. niretzako ez dakit nire aita da. Ez da Hombre, izango bueno, dut. seguru bai, Seme kritikoenak dira, askotan, Egia da. Ama Baina- eta mona ez, hori beti ondo, baina semek... Bueno, nire familian danak dia kritikoak, Vale. Bai. De hecho, batzutan igual eraztun bat gustatez bazaie esan diat, Hombre, zeiton, Hau te gustatzen, Eta hori izan behar, da, azkenean kritika Claro. konstruktiboak izan behar dute, Bai, ezta? bai. Gudi gabe. Eta, adibidez, esan dezure bai, aizpa, Bai, aizpak kasizun diseño de moda, zu baino helduago da. ez, gazteagoa. Gazteago da, bai. vale. Eta orain bizira Parisen eta aidalan egiten enpresa handi baten. Vale. Bai. Eta ze egiten du, ze motatako... eske deitzen da desarrollo de tejido, baina ez dakit nola deitzen da hori euskera. Vale. Desarrollo de tejido, bueno. Bo, bentsat, inglés ez ez zu esan, bentsat erderaz nik ulertzen. Frantsesez, baina Eta orduan Parisen beak jote zeanian pentsatzen dut harribitxien bila eta... Claro, berarekin beakin egongo gelditzen zara. naiz, bai. Ados. Eta Parisen zer dago? Harribitxik gehiago eta gauza hola bexeago daude. Nik egia esan ere bai olako bitxik harri janak eta adibidez Mediterraneo aldea eta joten naizen ere gehiago ikusten dira, ezta? Ba, begira, nik aurkitu dut, eske Parisen aurkitu dut denda bat asko Bai. gustatzen zaidana, eta hola, aurkitu nun pixkat, espero gabe. Eta horrea juten naiz orain, beti. Ona. Bai. Flipatu nun, behitu, anaiekin behin junitzen, Arabiara. Eta zeuden denda batzuk, harribitxiekin... Claro, baina eske nien naiz arabiara jun. Igual urrengoan eraban. Behin egon naiz, eta flipau inun, denda batzu zen, hola, ez dakit,
merkatu batzuk bezala dira, Bai. hemengo zentro komertzialak izango bazian bezala, eta saltzen dute asko, tela berezi bat oso xamurra dana, eta gero, arribitxillak, baina Hurrengoan zoden eraman- tenda batzukola, ez eraman dakiz azazu zenbat horrela. gauzakin. Aber, juten naizen. Claro. Izan zan, egun bat libre geneukan, justo hegazkinan hangeatu behar ginean, atea ginean egun hori aprobetxatzea, eta gero jungenian Indonesia aldea junginean. Jolin. Baina izan zan, flipau inun, zeben bat arribitxi zeuden handikan. Iki harria izan zan. Bai. Ez que... Bueno, horrekin nola zuaz? Usted, ja, edo ez? Oso ondo, Ez bai. dakit. Guain ingo deuna da, honia pasatu. Eta hau? Hau nik enduko izutu, honea. Vale, Hau jarri hor bestaldean. vale, listo. Vale. Ingo deuna da. Hori da, Horrela? hori hor jarri. Eta mingaina batekin lagunduko izut nahazu hori dana ondo harrapatzen. Vale. Nahazuela jarri, Bai. oso ondo. Botako deudena. Ondo, bueno, eta, geho. Bakit, hau ez dala zure ogibidia, ez da? Zuriten dezu... Oraingoz ez. Ni kazetaria naiz berez. bai. Kasetaria, zea. Vale, listo. Bai, listo. Eta egiten dezu aldizkaren baten lana, ez da? Bai, diario baskon egoten naiz hor. Albisteak egiten. Albisteak egiten. Bai. Vale. Bai, ui ba. Ia junin zait. Vale. Ez dakit jun zaidan edo ez. Ondo da. Ondo. Guain inbezuna dago la frikzioa. Frikzioa, Bai, vale. frikzioa, horren kontra, hemendikan heldu. Ah, vale. Hori da. Eta, gustatuko zitzaizun zure ogibidea hau izatia? Baskotan pentsatu dut, osea, orain ez dakit. Baina igual aurrerago bai, eske asko gustatzen zait, ez dakit. Bai, Bai, nere pasioa da. Zinintzan Laia Barelarekin hemen, badakit hemen nere programa saioan egon zala, Laia Barela. Bai. Hasi nintzen berarekin kurtsoak egiten, gero kurtso gehiago egin ditun Parisen. Osea, hau egia izan ez autodidakta izan pixka bat, baina alare formatu intzea, ez da? Bai, formatin naiz, Eta Laiarekin. nondik noa, ze kurtso gero, moten dituzu? Laiarekin oraindik osea, geldituko naizu edo urrengo astean edo urrengoan, gauza batzuk pues, komentatzeko, osea, nin beti nago ikasi nahian. Ja. Eta gero Parisera juten naizenean, pues, egin ditut kutxo ezberdinak, adibidez bat egin nun... Bikain dago. Bai, listo. Bai, oso ondo. Emanazu hau, A ber, hau botako sakarrontzira, kremai hemen epel puntxu bat emango jau, Vale, hemengo gurrumito hauek botako ditugu sakarrontzira, vale. organikoa eta hau honea. Vale. Bota, osea, kurtsoketa garraitzen duzu birziklatzen esaten da, bezala, eta ikasten eta gozatzen, ez da? Osea, hasi nintzen pixka bat adibidez gemologia ikasten, bueno, pixka bat... Gemologia, zer da, hoi? Arribitxiak justamente, pues, ez dakit, gauza xehetasunak ikasteko, Vale. eta holako gauzak, bai. Ona, Eske asko interesatzen zait, eta azkenean pues, beti nago ikasi nahian. Eta esan Orduan- dezula, txilarra erabiltza gustatzen zaizula, urriakin edo beste material batukin nazteko. Oraindik urriarekin ez naiz animatzen. Hemen beti erabiltzen ditudanak dira txapatuak. Eta, baino, berez, osea, txilarra da. Lo que pasa que ez. Bainatu bat dauka justo gainetik. Ados. Orduan, oraindik urriarekin ez naiz animatzen. Beldurre ematen dit, baina, bueno, suposatzen dut... Animatuko hola- zea. Uste baiet. Eta, adibidez, eskontzetako eta eskatzen dizue, hola... Oraindik horregatik, eske normalean eskontzetarako asko... Urria izan behar du? Bueno, ez da urria izan behar, baina normalean urrea eskatzute. Vale. Eta oraindik ez naiz animatzen. Eske... Claro, emate izun nola baiteko respetu bat, hori. Baina, bueno, zu dakasun artekin ja alko zen duen. Bai, Gaina baina normalian eskontzetakoak lixok eta simpleagoak izaten dira, ez? Ja, baina justo hori ez da lantzen dudan teknika. Hori Ja, ja da ez tezu gehiago- gozatzen hori iten igual, hainbeste. Bueno, oraindik ez dut hainbeste ikasi hori. Ja. Osea, igual egin behar dut beste alderri bat landu. Azkenean, pues ez dakit, sukaldean ere horrela izango da, ez? Bat izango da... Bat parrillerua da, eta bestia Hori da, arraietan, bai, Pues, etxala da, gozogintza edo gauza arlo desberdina daude. bai. Horregatik, orduan ninago gehiago argizariaren arlo horretan. Vale. Baina, bueno. Eta zenba denbora zoaz honekin. Ba, ez dakit, txikitatik gustatzen zaizkit bitxiak pila bat, Bai. eta egiten ditu nola, pues, bolitakin, eta hola. Baina, hola, zilarrarekin eta horrela, igual dara matzat gutxi gora bera 2 urte. Vale, 3, vale. 4, ez dakit. 3 urte. 3, urte. bai, 2 urte Bikain. ja ez, 2 urte ja ez, gehiago. Eta, esan dezu, ibiltze zehala saltzen, Bai. hola, merkatu berezitan da hola. Ez que Nola ora- ditu diozu? Popa. Popa, hori da, barkatu. Es que, claro, ya lo txamango dit, ez dut hola, nola ditu jozu, popa, Bai. Hau Eta- txikiakin, popa. Eta, gero ere bai esan dezu, sare sozialetan, Bai, bai zuzeneko salmenta egiten dezula, ez da? Bai. Ez que normalean merkatutan,
saiatzen naiz eramaten pues, kolekzio oso bat. Vale. Eta orain nago prestatzen udarako kolekzioa. Ados. Eta Eta itxasorekin eukiko du lotura. Ona. Baina, bueno, a ber. Eta, sare Urduri sozialetan, nago, nola Mezu. topatuko zaituzte? Mezu. Zergatik, mezu delako gutun bat bezala, Bai. edo, gutun bat bezala, baina nire abizenen kombinaketa bat da. Mendizabal, Zuaznabar. Eta Ah, batzen dos. bali maetuzu, mezu. Ados. Eta horrela. Bueno, eta orduan Instagramen mezu jarri eta hor @mezu. @mezu. Eta gero ditu pila bat _. Baina, bueno, mezu normalean ja agertzen da. Oso ondo. Bueno, lagunak hemen itzein da itzein. Eta gure platera indeu. Hemen txedakau. Platertxua. Ze pinta ona, Olio birgina tantatxo batzu botako iskileu. Eta eskerrik asko etortzegatik. Mil esker zuri. Jarraitu goxatzen. Eskerrik asko, Eta gu hemen jarraituko dugu. Zuk aldatzen. ondo jaten. Ondo jaten guantxe gango dugu. Agur eta perrastak Agur. egiatuko zaizun, eh? Ja.